Atzalde hon danoi eta ongietorri Astrapala podcasteko 8. saiora. Gaurkoan Eider Beobide Urkizar Gazte Donostiarra dauko gurekin eta veganismo eukiko ukain nagusi moduan. Ongietorri Eider. Eskerrik asko. Saioakin hasteko aurkeztu pixka zure gure Eider. Bueno, ni esan duzu bestela Donostiarra naiz, neska gazte bat, 20 urte ditut, eta, Donostiko egia bazokoa naiz, eta vegana, bestek ez. Gure programa beti errepikatzen dien bi galderak ingotzu hau hasteko. Zein da maite dozun soinu bat eta zein gorrotu dozun zarata bat? Pila bat guztan zaren soinu bat, eta nik uste Euskal Herriko gazteria erdia ez baldin bada osoa identifikatuko dela, da deskonektatzen zeranean online klase batetik. BBC! Soinu txori, tinton hori. Ziona! Eta gorrotu ditudan soinuak bere zorokorrean dira soinu fuerte guztiak, gorrotu ditudenak, baina batez ere aspiragailoarena. Nire etxean badakite, aspiragailo hasten direnean pasatzen, nik korrika joten naiz, jeisten naiz, zegoza. Ondo, oin aurkezpenean azaldu dugu moruen ja sartuko gare gai nagusixan edo, eta veganismoa da gai hori. Zu vegania zare eta kontau pixkat, zelan hartu zinun erabaki hau, noiz izen zen? Izan zen, gutxi gora bera 2016 urtean edo horrela, hasi nintzen informatzen gauza ezberdinengatik, bai abestiak, bai Instagramen ikusi ditun gauzak, bai entzun da, ezakizein vegana, eta esan, ze izango da hori, eta hasi nintzen informatzen. Eta kontuatu nintzen, zara zerbait ditzen ziana, esaten da, ostra, igual zerbait gaizkitera naiz, eta simaz, informatzen hasi nintzala asako, eta kontatu nintzen, zara zerbait egin nahi nula aldaketa bat, eta 2017an edo egin nuen aldaketa vegeta izaten hasi nintzen, familia komentzituta gero, batez ere, eta gero ja lortu nuen, jo nintzenean Erasmusen, hor ja egin aldaketa ja ondiena, eta vegana izan nintzen. Eta hori prozesu bat izan da orduan, ez? Ez da izan egun batetik besterako kontua. Ez hau hori jende pila bat izan dela egun batetik bestera, kontrolatu ziela zertan ari ziren, edo zer egiten zuten gaizki eta aldatu ziela, baina nira ez. Ni kontrolatu nintzen, eta esan, informatu inbar naiz, zer gaina, nik ez dut glutenik jaten bakitzen bezala, eta orduan esan, pixkanaka egingo dut, prozesu bat, familiaren aldetik ere laguntza pila bat ukidetena, eta prozesu luze bat. Eta, galdera probat irekisa, baina ze da veganismoa zuretako? Niretzako da postura etiko-politiko bat. Azkenean da autu bat oso etikoa. Ikusten dezula nire kasuan bintzat zerbait gaizkiaren nintzela egiten edo, eta hori aldatu nahi izan nula. Eta da hori, azkenen oinarritzen da bai empatian, justizian eta errespetuan, eta bere helburu nagusia da animalien askatasuna. Eta kanpotik ikusitza ero, veganoa ez dan pertsona baten azaletik behintzat, veganismoa jatorduekin lotu idala esan gaik ez, hau da, ez dugu uste gai garenik autu honek egunerokotasunen euki aldauen eragin danak identifiketako. Gainera kontuan eukitza gure kulturan gastronomiak daukon pixoaz, beti guntan jatordutan, otrago bat hartzeko edo mai baten bueltan, ze momentutan esango zeuke balditzaten dagoela autu honek zure egunerokotasuna? Egia da hori, azkenen bazkari edo afari edo gosari guztietan aldaketa suposatzen dula. Bai zu bakarrik egiten zunean, bai familiarekin, lagunekin, eta bai momentu puntualetan, ez? Kuadrillarekin bazkaltzea bazela, igual, aukera vegano dagoen edo ez. Eta bestela egunerokotasunean, berez ez da uste dena bezain besteko aldaketa. Bai da hori dietarekin lotutako zati hori edo, eta bestela kontziente izatea erabiltzen ditugun ia produktu guztiak, ezakita ez kosmetika aldean, testatuta dauden edo ez, edo ezakita arroparen aldetik ere, larrua den edo ez, edo erabili dezakezun edo nahezun edo ez. Eta igual veganismoan inguruan badau ez jakintasun bat edo ez, eta jentiak badauko aurre iritzixak. Zein esango zeuke dala holan haundixena erozuk topau dozun aurre iritzia haundixena eta nundik uste dozu datorrela oze, oinarri?
euki aldau. Bueno, nik uste horregitzia dela soberan, daude pilo bat. Baina ondiena nik esango nuke dela pertsona batek ezin dula ezer egin. Osea, sako esaten da eta asko entzuten dugu. Bai, dala muga bat, ez? Hori da, esatezela ez, baina zu bakarrik ez ezer egin. Eta, hombre, ja, ni bakarrik ez dut mundu aldatuko, baina azkenen datuak hor daude eta pertsona batek jauzte baldin modu animalik jateari dela vegeta vegana moduan, animalik pilo bat uzten dira urtean jateari, orduan. Azkenean, hor ja egiten duzu aldaketa handi bat. Eta gero gainera, ez da autu bat zuk egitezula eta listo. Ez, da zure autu bat eragiten diola, zure familiari, zure lagunei, azkenen jendea interesatzen da zure autu horretatik eta zabaltzen duzu mezua, zabaltzen da gizarte guztira azkenean. Osea, ez da nik erabakitzen dut egitea eta listo. Eta argi dago ez, jendartiak eta zerbitzu konkretuki momentuz ez da bila bintzat, ez laguntzarik jarten edo emuten veganismoa praktikara eruteko. Eta zentzu hontan, biharreuki dozu zure kabuz nutrezio aldetik ez deko. Hau da, lehen esan dozu ez, informamo eta asko intzarela, baina igual nutrezio aldetik eixo ze esango zeuke. Bai, nik azkenen, ni ez nintzen bat ere sartzen sukaldean vegeta edo vegana izan horretik, batez ere hori, 15-16 urte dituzula ez daukazuela interes berezirik, eta ni sartzen nintzen sukaldean, esaten ama, aita zin dezaket, zuritu zerbait eta listo. Eta esan, ostra, nik benetan ez dakit sukaldatzen, nik ez dakit zer jamardeten, nola jamardeten, nola egin kombinazioak, eta orduan kontuatu nintzen, bai neukala hor rutxuna handi bat, eta baina berez nik usteet, bai izan zela alde batetik behar hori neukalako edo, baina ere naia, beti gustatu izan zai janaria, beti interesatu izan zait horren atzean dagoen guztia, eta hori, interesa handia neukalako ere bai. Eta ipatu ditugu ez, ez jakintasuna, aurre iritzixak eta horre kontu danak. Eta gainera emuten dago jentiak, ez jakintasun hortatiko, ez dakit, baina badaukola, ez dakit, reakzio hori edo beti, esatozu vegania zarela eta mundu dana da nutrizionista, badaki falta jatzula proteína eta badaki falta jatzula ez dakit zer. Pasau izan jatzula, imaginetan dut, ez dakit, daukotzun, zehose kontetak horren inguruan, eta aparte uste dozu hori sendatzeko edo soluzionetako modua dela hezkuntza edo behintzet jentiai erakustia zer dan veganismoa eta hori ze baldintza, ze ondorio daukon. Bai, nik uste dut guztiz. Osea, azkenen anekdota pilo ditugu, vegano bakoitzak bereak ditu, baina bai, azkenen erantzun piloa jasotze dituzu, ze zuk egiten dezun autoak lehen esan duten bezala, eragin badauka, pertsona sentitzen da, bere egiten ari dela, igual ez dagoela ondo, eta orduan justifikatzeko edo jartzen dizkizu aitzaki pila bat, edo saiatzen da zurekin denbora guztian debatitzen. Eta, nire lagunak edo familia bera konturatzen da, eta esan du, baino, hasten zaizu debatitzen. Orduan, bai, nik uste hezkuntza dela zerbait superpotentea, lagundu dezakela pilo bat, eta ari erala ikusten aldaketak, baina hori, nutrizio aldetik, bai behar dela hezkuntza zerbait, baina batez ere behar dela hezkuntza hori aurre iritzi horiek edo apurtzeko. Azkenean, lortu ezakegula proteína, bizigatizkela tranquilamente, eta horrelako gauzak. Hori, ze duda horrek ez die, beste edo zeinei ez dutazu dudan jartzen, zenbat proteína jaten da benegulian, edo zenbat B12 dauko monodolian. Hori da, bai, eta jende guztia dela sase jakintxua, derbete zure horren, eta esatzezu, bira, ni igual ez naiz munduko perfektena edo nire dieta ez da munduko honena, baina zuk ere seguro dituzule zure eskasiak. Zueider Donostia erraza eta gaur egun, ikasketa kontua dila eta Gasteizen bizitza, aztian zehar behintzet. Bi hiriburua artean ibili izanak aukera dateak zabaldu izan dutzula esango zeuke. Hau da, herri txiki batetik hiri batera panorama asko aldatzen dela esango zeuke. Nik uste Gasteiz Donostia aldean ibiltzak bai lagundu dela asko batez ere, jatetxe ezberdinetan edo taberna ezberdinetan gauzak probatzen, oso ondo gondala. Eta berez, bai, nik uste seguro dagoela aldaketa handia herri txiki herri handien artean. Eta hori azkenen hiriak alde honak eta alde txarra ditulako eta alde honen artean daudelako hori beti dagoela aukera gehiago, beti daude taberna edo jatetxe gehiago. Eta baita ere aukera gehiago, supermerkatuak asko zera handiagoak izaten direlako eta horrelako gauzak. Gero egia da ere, iristen ari dela herri txiki pila batetara eta herri txikietan bertan badaudelako talde antiespezistak eta badagoelako jendea ere mugitzen. Baina bai, seguraski haiek hobeto esango dute baina zailagoa izango dela. Eta, nizan egon zitzen, ez da? Igerri dozu herrialdien arteko aldia. Bai, nik espero nun hori, komentatu izan dizuz zuri Maria, Frantzia, nolabait, estatu super aurreratu bat, bai feminismoan, bai leku guztietan,
eta gero etzen horrela izan zen pixkat, txasko edo hartu nuen, zaren, feminismo aldetik nahiko eskaz. Veganismo aldetik, etzen, ezakit, Alemania bat edo Austria baten bezala asko zera aurreratuagoak, eta nik uste Espainia mailan eta Euskal Herri mailan ere bai, asko aldatzen ari dela, eta beraiek baina aurreratuagoa zela, orduan bai. Nizan nabaritu nun, hori, zegoela aukera, baina hemen askoz gehiago dagoela. Eta orduan, zato, zui egondala evoluzio batero, ze puntotan edo, zure ikuspuntutik, klaro, baina ze puntotan esango zeuke gazela oin, hori veganismo kontuetan? Nik uste asko aldatzen ari dela oso urte gutxitan. Ni hasi nintzenetik orainera asko aldatu da, eta, oraindik, hori, ezagutzen dut jendea, urte pila bat eramatzala vegana izaten, eta horiek esaten dute, ni supermerkatura nindonean, zegoen tofu bat etzeukala zaporerik, eta jazta. Eta bain aukera pila ditu, eta lagun batek ondo esan zian bere momentuan, gaude momenturiko berenean vegana izateko. Azkenan betita aukera gehiago ditugulako. Eta honi apurua lotuta ez, gaur egun sare soziale daukien pixoa kontuan hartuta bai, influencerren artean eta veganismo gaixa urteten dabil. Bakoitza bere ikuspegi realitatetik landu garren ez, egisa da mai gainera ekarrian gai badala. Zelan balorauko zinun hori personaje publikoen ekarpen hau? Ni ezako oso nuregarria da. Azkenen, batetik ematen digute bisibilidadea. Esaten dute, hori, zabaltzen diote jendeari, esango nuke, gizarte osoari, ez? Adin guztietako jendeari, oso sektore edo leku ezberdinetako jendeari, bestalde, zabaltzen dizkigute baita ere, ateak produktu ezberdina probatzeko, konturatzeko, igual hemen ez dagoen produktu bat dagoela ezakin nun, ezakit, kombucha etortzen zaita dizki, kombucha ez nekin zer zen, jendeari entzun nion arte, kombucha, eta esan nahi izango da hori, eta lako gauzak. Eta gero gainera, informazio asko zabaltzen dute, azkenen kreador de kontenido edo hori izateagatik, zabaltzen dute, zer dagoen ondo, zer dagoen gaizki, informazio asko veganismoaren inguruan, saiatzen dira hori aurreiritziak edo zapuzten, eta horrelako gauzak. Eta niri bera, bere momentuan asko lagundu zian konturatzen hori, zegoela benetan jendea, zela veganoa, bizitzela sano, eta bizitzela ondo, esango nuke. Askotan igualez, iritzisa baina goixo dela bentsat horren inguruan berbetan jartia. Hori da, azkenen zabaltzea, eta gero, jendeari nola eta ateak irekitzea eta esatea, badago jendea veganoa izango hori, guazen probatzera, edo da normalizetia bai, ez da? Irutia plana batera ez die irurraro bizi dena komuna baten. Da jende normala jaten duenak gauzak eta niri be, nien az veganoa, baina bai, ez dakit Instagramen sartzen ez da, ikusten da de repente errezeta veganoa, ez da, ostras, neok itxura hona, eta seguro dako la sopore hona, bai, ez dakit eta hori, igual dela beste ikuspuntua de jende normala bai izen alda. Ez da bezkenen hori hippien gauza bat edo jendearena fit dagona edo ez dela, edozein pertsona, edozein adinetakoa, benetan ideia batzuen alde borrokatzen eta listo. Eta, barkatu, errezeten aldetik ere bai, guztiz, laguntzen dute pila, nik bera ez nekinean sukaldatzen, esaten duen, beratuko, ez esan duen soi vegana jenik honen inguruan, edo ez esan duen ezak izteinek honen inguruan, eta azkenen errezetai diela asko oso errexak egiteko, oso osagai errexekin, eta genitzazkela edo norkortun zabaltzen dela hori ere, jaten dugu denetik. Eta gero askotan errezetana, ez da dut baina errezetana, gero bai askotan bazten da ez, jendeako kutxea aurre iritze hori ero, oso egongo da, ez dakiz zer. Eta gero, espero ez dozun pertsona batek probetan dauze guztajako pi bat esan dozu. Bai, igual hona egon leik, Eta gauza superarraro barik, ez? Emutuna, ez janbio zu tofu zeitan, ez dakiz zer, bestia. Keba. Eta hori, ez dakutu lasetan. Hori da, bai. Ni naiz lehenengoa veganismoa zabaltzen dula sukalde aldetik. Zugarri gauzatzen zai, hori sukaldatzea, errezetak egitea, eta ni naiz laguna etortzen zaizuna kuki batzekin, eta esaten, mira, probatu. Modona da, saltzeko. Eta esatezu, veganoa dira. Bai. Eta, pixka alde, ez dakit soziala hiero begira, baina guk inguruan zautzen dugun vegano gehixenak emakumiak die, eta ez dugu uste kasualidadia danik, ze azkenean, beti lotu izan da ez, indarra eta gizontasuna eta okela jatia, ze, wow. Eta hori, ez dakit zela, nik uste zuzuk lotura hori existiruten da, gure imaginazioa da, ez dut uste. Eta hori, zeiritzi dagotu. Guztiz, hor dago datuak berak badaude, eta vegano ia guztiak, hori, emneko, ez dakit, 70 gehiago emakumea dira,
Eta bai dago oso lotuta, azkenen gizarteak bultzatu dulako ideia hori esan dezuna, aragia jatea, gizontasuna, ez badezu aragia jaten, etzea gizona. Eta azkenen hori indartu dela publizitate pila batekin, pila bat kanpainekin, eta orain dagoela ideia hori oso gizarteratuta. Eta horrek eragiten duela emakumeak gaudela askoz lotuagoa berdeari, dietak jarraitza dieta, eta gizontasuna indarra, muskuloa, proteina, eta horra. Eta hortarako moduak arrazein da, okela. Eta hala ere nik uste asko aldatzen ari dela, Alemaniako gizonik indartsuena da veganoa, eta imaginatzen zuen da zezen bat, da gizon bat enorme, hori muskulo pila batekin, eta hori Instagramen bera ere, jende pila bat, eta zer gizonak ari direnak zabaltzen, esaten dira, akatsa hau egin dugu, aragia jangabe, egon zaitezke indartxu, eukidezak muskulo pila bat, izan zaitezke oso kirolari ona, eta horrelako gauzak, ez dela janbear arrozkon pollo izateko muskulo bat. Bai, eta igual, honekin lotuta baina, aurreko neon ginen konbentetan, eta beto jaten superinteresantia, igual, hori, 100 baina altu izan da emakumeak, gero zelako abotza daukien gizonek, ez? Hor, pasetan da, hori, mundu da diela borroka diferenteak, ez? Bat da feminismo, beste bada tal, bestia da tal, eta pasetan da horbe bai, ez da? Bai, guztiz. Azken, nik adibidez aktivismoa egin ziteken momentuan, kalean, esatet. Nabaritzen asko hori zeudela rol batzuk edo gizonak zirela askotan hitz egiten zuten jendearekin edo hau lortzen zutenak eta bestea ez, eta emakumeak bigarren planoan gelitzen ginenak. Claro, ni ere momentuan hasi berrian nintzen, ez neukan ideiarik, baina azkenen askoz gehiago edo sinesgarritasun askoz gehiago ematen zaio gizon batek zerbait esateari emakume batek esateari. Orduan, bai dago hori eta nola baitere gero haude gizon asko eta emakume asko horrekin saiatzen ari denak apurtzen, baina azkenen hori matxismoa leku guztietan dagoela eta mugimenduan bera ere normala dela. Eta apur bate aspektu sozialakin jarraituz, azken aldixan veganismoak hartu ben indartxua ez, enpresa ondixetan bizlatu izan da, bururatortega bat telepizza o burgerkin batek ez, gaur egun badaukola eskaintza vegano o vegetako bai. Honek alde batetik, bai da gisa ikusgarritxasuna emuten dagoela ez, baina aldi berian, enpresa honek jarraitzen dago veganismoan guztiz kontrako ideia eta printzipioak reproduziruten ero ez. Eta beraz, zein da balantza, merezi hau ikusgarritasun horrek, ero euren burua garbitzeko beste modu bat moduan deskribiruko zinugan. Bueno, nik uste argi eta garbi dagoela, bere garbitu nahi dutela berein irudia edo, baina bestalde ondo datorrela bisibilitatea, hori ikusgarritasuna ematea, eta gero ere aukera egotea, ez, adibidez. Kuadrian goaztela telepizzara eta ez dagoela beste aukerarik, goaz telepizzara. Behintzat ez nahi sentituko bitxer raro bat ezela ezin duna ezer jan. Eta nik uste ere, helduen aldetik guk baiti ditugula erramientak edo esan dezakegu bira ez noa edo probatuko dugu beste jatetxe hau edo egin dugu bestea, baina adibidez, umeen aldetik, haude orain ume vegano pila bat eta azkenen sentitzeko nolabait marginalizatuta edo, ume, adolescente, gazte edo dena dagoa. Azkenen nolabait gizarteratze edo normalizatze kontu bat ere ez dela hartu daiteke, eta gero nik vegana bezala eta antiespezista bezala ez nuke kontsumituko burgerkin batean esaterako, baino gero hori ikustetzera momentu estremo batean ezakit nago aireportu batean hartu bardet eta jan bardet, aukera gota beti dagoela ondo. Bai. Eta, hasieran komentatu duzu, ez? Zeintzuk izan ziren arrazoiak zu vegano izeteko. Eta ez dakit, askotan bai du percepzioa dala epe baterako erabaki bat, ez? Zure erabaki adibidez pertsonala, uste duzu bizitza osorako erabaki bat dala, eta uste duzu behin erabakitza hartuta badagoela atzera itxerik? Nire iritziz azkenen, esan dut bezala da postura etiko-politiko bat, eta nik nire ideiak ez ditut atzean utziko edo azkenen nolabait ezin diot atzera buelta eman honi. Nik ideia batzuk ditut eta ideia horien aurka ez naiz jungo, ez dut saboteatuko nire burua. Eta aldi berean hori ez dut ikusten epe motzerako edo moda gisa, ze azkenen niretzat, behintzat eta esan gehiago denentzat, da zerbait ideiekin dijoan lotuta, orduan nolabait bizitza osorako zerbait izela planteatzen duguna, ez dugu pentsatzen ere bizitza osorako izango denik, baizik eta hau aldatuko eta listo. Ez dago atzera goitzarik.
eta veganismo autu bat izan alda moduan, ez, bai da gisa, badagoela jende bat simplemente dieta hau iruten dagoen aurrera. Izan arrazoia edo zindala, igual osasun arazoak, igual da arrazoia. Bigarren adibidea hau da, autu bat izan barik, eta aktivismo ikuspuntu hori barik, veganismoa esango zinon izango zela bai? Hombre, nik uste ez. Bueno, ni ez naiz hasteko, ez naiz inorri veganismo karneta eman eta kentzeko pertsona bat. Baina nik uste eta azkenen zu jarraitza aldin badezu dieta bakarrik dieta. Esango nuke jaten dezula plant-based edo barazkietan oinarritutako zehose edo nahezuna. Baina ez dakarrela veganismo hitza dakarren ideia guzti hori animaliengatik edo ingurugirogatik edo osasunagatik ere izan daitekena. Baina nolabait bai dituna ez dietan bakarrik aldaketak, baizik eta hori esan dutena janari. Janariaz gain, kosmetikan, arropan, izateko moduan, aktivismoa izan daiteke ere bai, eta horrelako gauzak. Eta veganismoan inguruan badago askotan katxondeo puntu hori, ez? Presente, beti gure kuadrian, incluso, beti da, veganoa da, vegetarianoa da, jaja, ez dakiz zer. Zelan, nundik bizi dozu hori edo mina itxen dotzu, edo inizen dotzu sekula, ofensiboa pentsetan jatzu, edo beste barik. Oroar niri minik egin. Egia da, askotan etorri zaidala hori lagunen gandik edo familiako norbaiten gandik edo, eta orduan kostiente naizela ez datozela nire aurka, esango nuke, baizik eta parra egin dutela, baina ez jakintasunetik direla askotan broma horiek ez, ez direlako konturatzen benetan guretzat zenbateko garrantzia duen edo direla benetan ideia batzuk, ez aukeraketa bat eta listo. Baina egia da, momentu txar batean baldin mazaude, edo, imaginatu, ez nago oso ondo zerbaitegatik, eta etortzatzen norbait, bat itzera, edo bazilatzera, bira, junpikutela. Ez da momentua, ez da ezer. Baina orokorrean hori pertsonala da, igual batzuei min gehiago egiten dira beste batzuei baino, nik oroar, lagunekin asko, bazila handia daukago, baina ez dut inoiz txarrera hartu. Ulertzen dut txarrera hartzean norbaitek eta, baina ez orokorrean ez. Eta azkenen ere, lagun arteko broma direla asko. Bai, ez dara. Eta honekin apurra lotuta ez, veganismoa bai da jarrera nahiko erradikal bat, erradikala gurotezan autua da, erabaki bat hartzen duzu, eta zure egunerokotasunean zenbait praktika aldatu itzen die. Sekula igarri duzu polizia veganoen eropresin hori. Ja izen beste vegano batek ez, zure praktika horrek kritiketan dagoela, ero inkluso vegano ez dan pertsona batek ez, zu veganoa za, zikin dana ondo, hasieratik bukaera arte. Beti dago ideia hori polizia veganoen super interesgarria eritzu zait. Berez, nik uste gehiago dela guk daukagun ideia bat. Ni adibidez vegetariana nintzenean asko kostatu zitzadan pausa ematea, familiak alde batetik etzulako guztiz ulertzen, eta beste alde batez ere hori beldurra neukalako, ja jartza aldin badet etiketa hau veganaena, ja esate aldin badet nire inguruan, nire familia, nire lagunen artean vegana izela, dena ondo inberdet, ez. Ez dago vegano perfekturik, azkenan denokari gara egiten aldegunean. Eta hortaz konturatu nintzen, klaro, berandu. Baina, azkenen nik uste veganoen edo mugimendutik mugimendutik edo polizia egotea baino, da gehiago kanpotik. Kontu zeiderrez, hau ez dakizer edo bestea. Da gehiago hori ez jakintasunetik edo zile puntu horretatik ere bai batzutan, esatezu, ostras, kontu hili behar naiz, hau eta hau. Eta adibidez, denok egin ditugu akatxak, ezakit, adibide bat etortzen zait. Ni parranda bat etzen nintzen, eta tequila fresa, kontatu nintzen arte, derrepente lagun batek esan zian, eider, tequila fresa esnea daukaztani. Aiba. Denok ikasten dugu, azkenen hori, erortzen ikasten dugu, eta akatxak denok ditugu, eta, azkenen, aldeguna egiten dugu aldegunean, eta pixkanaka. Prozesu gisa ez, eta inoiz ez gerala izango perfektuak. Eta uste oso presin horrek iruan antzan aldagoela inor vegano ez izatera, da. Presin horrek, eski igual ez dut deuneko unian beteko papel honekin, edo autu honekin, eta esatia, babitu txardoitxoko ez dut ingo. Uste oso jandia egondala egora horretan? Nik uste baietz, zati baten baietz. Batez ere hori pausoa emateko edo guztiz esateko benga da, etiketa agertuko, edo jarriko naiz ni benga eider vegana. Hori bai, baina gero ere beste alde ikusten dut asko, esaten dugula asko, dagola hau, eta benetan ez dela inbesterako. Ez dago jende asko ez dula aukeraketa hau egin nahi, eta punto, edo
egin nahi dula, baina ditula beste oztopo batzuk hori aukeraketa ez burutzeko esango nuke. Baina, bai, alde batetik bai, esan dutena. Dago hemen euli bat guetan laguna. Bueno, eta fangarea aipatzen, gero eta hoi hartzen ondixo badaukola veganismoak, ez da? Esango zeuke modan dagoela vegano izatea edo zenbateraino hori da moda bat veganismoa? Nik uste asko zabaltzen ari dela eta horregaitik ikusten ari dela moda bat bezala. Baina benetan jendeak, pausa ematen duen jendeak edo planteatzen duen jendeak badakila zergaitik den, badakila dela horri deia batzuk eta ez dula ikusten moda gisa de pare bat hilabete egin ditut vegana bezala eta gero listo. Yeah. Badagola hor base handi bat eta oinarri horretan oinarritzen gerala. Baina bai, azkenen hori zabaltzeak hori dakar, ez? Jende askok ikustea, ez da moda bat, azkenean gazteatzea pasako zaizu, eta gero ezakit Donostin nirekin batera aktivismoa egin duen emakumea da medikua ditu 70 urte eta ez zuboa tope zurekin. Bai. Eta, bueno, askotan esaten da, eta ez jakintasunetik berriz be, baina hori, veganoek letxugia besteik ez tozuela jaten, oso osasuntsua dela vegano izetia. Zure esperientziatik dieta vegano bat jarraitzeak automatikoki ekartzen da ondo jatia? Eta zenbateraino itxeotza mina horrek ez, vegano ingonaz fit egotiarren eta ondo ingo duzta honek osasunera, ez dakiz zer? Bueno, niretzat horiek dira, azkenen ditugun irudiak edo, eta bai, jendea seguro oso nahastuta dagoela hori fit izateko vegano izango naiz. Baina, azken finean ikusi da, eta badaude datuak dieta vegano bat asko zero osasuntsuagoa dela besteak baino. Baina horrek ez dakar vegano izateak super osasuntsua naiz, dena jaten dut perfecto, bueno, ni bera beti gordi vegan bezala naiz ezagutua. Nire litxarkeria pilo bat gustatzen zaizkit, eta ni naiz lehenengoa zerbait vegano baldin badago, ni joala hori probatzera. Hola da. Eta gero, bai, azkenean zaintzen ez zula zertxo bait gehiago, porque azkenen, bueno, nire kasuan bintzaz, kostiente zera elikauraz, esatezu, hau ez, hau bai, baina ez da zerbait obsesiba, azkenen da zerbait zentzu zaitezuna, eta kostiente zerala gaizki edo bestera batera ere jan dezakezula. Hori, vegano izateak ez dakar, zu perfecto izatea, ez zuk perfecto jatea, ez bat ere osasuntxu izatea, ez zuk zertan izan behar. Bai, ezka horrekoan adibidez egon gitzen komentan, ez? Edertasun kanonak eraldatzen doietzen moduan ero gaur egun identifiko aldela, ez? Hori fit egote horrekin, super osasuntxo egotea, eta horrekoan egon ginen apurrat horri buruz berretan, da esaten ginen, eske ze puntutera arte da, gaur egungo edertasun kanon horren barruan fit egotea dagoelako, vegano izatea, ez? Eta ze momentutan, kanonak aldatzen dien momentutan, ez? Ze puntutera arte jarraitzuko dago honeko lan, ero ez dakit, gero edertasun kanona izan lehik, igual, derrepente superlodi gotia, eta orduan zer, vegano izatea ja atzen geratuko da. Claro, bai, eta ni ditu lagunak adibidez hori, nolabait, ez izatea superargala edo azkenen kanonak ez jarraitzea guztiz, eta jendea etortzea, baina nola ez dela vegana, baina zaude argala. Ja, eta? Ez dagoela lotuta. Jatorri xan hori, ez dagoela lotura hori. Azkenen, nik uste hori, Instagramen esan degunak, azkenen zabaltzen dela, digamos, espektroa edo, dagoela, adin guztietako jendea super ezberdina, leku guztietakoa, ez dela veganoa pertsona txuri bat, argala, ideala, ez, dagoela jendea leku guztietakoa eta mota guztietakoa. Eta hau esan da, eta iapurrat bukatza aldera, etorkizun vegano bat imagineta duzu egiter. Nahiko nuke. Beti izaten da ez, the future is vegan edo hori. Eta azkenean gure helburua da, nolabait ez bakarrik dieta aldetik, baizik eta alde guztietatik animalien errespetua bultzatzea eta ez izatea gizakiaren erabilerarako edo konsumorako. Eta azkenean ikuste pixkanaka gauzak asko aldatzen direla, eta, bueno, pixkanaka esan dut, baina nahiko azkar aldatzen ari direla, eta ikusi eta egula beste gizarte batzutan, Alemanian esan duten, edo Austrian edo, gauzak benetan aldatzen ari direla, eta azkenen zer veganismoa zabaltzen dezun puntutik, kontrolatzen zera jendea kostiente dela zer dagoen ondo, zer dagoen gaizki, eta egiten duela aukerak eta hori. Eta nik usteet, espero dut, urte batzutan hori asko aldatzea, eta, bueno, badaudela ja umeak, hasi dela ja beste torkizun bat zabaltzen, eta nahiko nuke.
Ze ondo, jo, honekin bukatuko, eskerrik asko, hori, etortzearen eta zure ezaguta zabaltzearen. Eta oina, danoi eskatzen datzu hau, gomendatu danei, gomendioren bat, edo zer gomendatzen dutasuna entzuliei eta guri. Bueno, lehenengo goza eskerrik asko zuei gomendatzeari. Eta gomendioak, bueno, ni pila baitut, informatu zaitezte lehenengo goza, behiratu, errezeta piloa daude Instagramen, kontu pilo bat, hori, aipatu ditut baten bat, soy vegana Jenny, Ibai vegan euskalduna adibidez, la pasta no engorda, horrelako pilo daude, nutrición esencial, peace love vegan, hori, familiak berak ere veganoak, eta superpolita dela, ze azkenen lehen ez dutena esan, komunitatea sortzen da, eta kostientezera, zure inguruan badagoela jendea zueztelako ideiekin, eta superpolita da. Eta bestela, pelikula pilo bat, dokumental pilo bat daude, Earthlings adibidez, What the Health, Fork Over Knives, eta duela gutxi aterazten ere duela gutxi jazten beste, Netflixen Game Changers hori, lotuta dagoela kirolarekin, eta proteina, eta muskuak, eta gizontasuna, eta horrengo bidea oso ondo azaltzen da, Arnold Schwarzenegger agertzen da azaltzen hori, eta hori nik uste oso interesgarria dela, eta azkenen Googleen vegan jarrita agertzen dira gauza, nahi baldin maezue, beti dago informatzeko aukera hori edo. Oso ondo, hola xe bukatuko. Plaster bat. Guria. Eskerrik asko entzule, honekin izan saioa eta hurrengora arte. Hurrengora arte. Aio.